gaurkoa kontsumitzaileentzako mezua da. Guk haragia, esnea eta barazkiak ekoizten ditugu, baita zerealak ere, eta etorkizunekoak batazurikoek suzedaneoak sortzen dituzte. Marketingaren bidez ez diren izenekin saltzen dituztenak. Hona hemen adibide batzuk, haragiarekin lotutako izenekin saltzen diren landare produktuekin eginak, ehuneko ehunean. Debekatutako zerbait da, ez baita betetzen ez Europako ez Espainiako legedia. Baina noski, batazuriko enpresa horiek zerbitzu juridiko indartsuak ere badituzte eta zirrikatuak aprobetxatzen dituzte katua erbi gisa saltzeko. Espainian legeak gogortzeko eskatzen dugu. Italian pentsuekin eta elikagai sintetikoekin egin duten bezala. Eta Frantzian landare produktuetan haragi izenak erabiltzeko debekorekin egiten ari diren bezala. Gizarteak informazio argia eta zehatza izan behar du. Funtsezkoa da bakoitzak aukera dezan zer nahi, zer jan nahi duen. Bakoitzak jan dezala nahi duena. Gu momentu honetan ez gaude janari vegetalanoen kontra, baizik eta bere etiketarena. Baina hori bai, historia honen guztiaren goia jotzen duena laborategiko haragi ekoizpena da. Mehatxua gertu dago, Donostian. Bertan atmosfera kontrolatuta izango duen laborategi batean, haragia ekoizteko nabe bat eraikitzen ari dira, Zubietako erraustegitik 500 metrora. Enpresa horiek, beren kudeak eta planetan, 2035 urterako abeltzainek ekoitzitako haragiaren negozio zati bat bere ganatuko dutela aipatzen dute. Behiek kutsatzen dutenari eta isurtzen duten CO2-ri buruzko kanpainak ez dira kasualitatearen ondorio. Marketinga indartsua da, haragi produktuen izenez baliatzen ari dira. Gero, animalien ongizatearen izenean ere sektorea soberan legislatzen ari da. Horrek ere ez du laguntzen, pixkanaka gure merkatu nitxoan sartu nahi duen industria eredu baterantz goaz. Bukatzeko, hala ere, buru gogorra gara eta hemen jarraituko dugu. Laster kanpaina zuzenagoa egingo dugu etiketen inguruan eta bereziki laborategiko haragiaren aurka.